Arratsaldeon ikusle, ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainak 5, astelena, asteragoaz eguneko albisteekin. Erregimenaren alde eta ikurren lege indargabetzaren aurkako manifestazioan 15.000 lagun inguru atera dira kalera. Gurea defenda dezagun lelopean manifestazioarekin bat egin dute UPNek, PPek, PSNek, Ciudadanosek eta Voxek. Peio Urizar aukeratu dute EAko idazkari nagusi afiliatuen 52%-ren babesarekin. Altsasuko gazteen askatasuna eskatzeko Soto del Real espetxera joan dira. Ezkabako espetxetik ihes egindako 5 pertsonen gorpuzkinak aurkitu dituzte Urtasunen. Bardeako tiro poligonoa galdiarazi dezatela eskatu dute. Lekarozen, Nafarroako gobernuaren eraikin bat okupatu dute etxe bizitza arazoari irtenbide emateko. Behera egin du beste behin langabeziak 1.602 lagun gutxiago daude. Txirrindulari bat hila Lizarran kotxe batek harrapatuta. Zezenketen kontrako Iruña Unti Taurina talde aurkeztu dute zezenketen inguruko eztabaida zabaldu asmoz. Alberto Rose Hayden Humanity erakusketa aurkeztu du. Ziudadelan egonen da ikusgai uztailaren 1 arte eta San Ferminak eta gero uztailaren 21 abuztuaren 13. Astelehen honetako albisteekin hasteko erregimenaren alde eta ikurren lege indargabetzaren aurka 16.000 lagun inguru atera dira kalera. Gurea defenda dezagun lelopean manifestazioarekin bat egin zuten PPek, UPNek, PSNek, Ciudadanosek eta Voxek. Herritar plataforma batek deitutako eta UPN, PSN eta PP bezalako alderdi babestutako manifestazio egin dute larunbat arratsalde honetan Iruñan, Nafarroako banderaren alde eta ikurren legearen indargabetzearen aurka. Nafarroako parlamentuak bertan bera utzi du lege hori eta horrenbestez, Nafarroako udaletxeetan ikurrin jartza zigortzen zuen debekoa indargabetuta geratu da. Antolatzaileen aburuz 22.000 lagun inguru bildu dira Iruñeko kaleetan, Iruñeko udaltzaingoaren ustez ordea 15.000 inguru. Martxaren buruan Nafarroako bandera erraldoi bat izan zuten eta gurea defenda dezagun lelopean manifestatu ziren. Ibilbidean Nafarroako parlamentuan hasi eta Nafarroako gobernuaren egoitzaren aurrean amaitu zen. Manifestazioa deitu zuten herritarrek eta kolektiboek pankarta nagusi eraman zuten eta horien atzetik UPN, PSN eta PP alderdietako kideak jarri ziren. Jai giroan egintzen manifestazioa horren bukaeran adierazpena irakurri zuten eta euren banderaren alde milaka nafarrek egindako aldarri entzuteko eskatu zioten Uxue Barkos Nafarroako gobernuko presidenteari. Bestalde Javier Espartza UPNeko presidenteak adierazi zuen ikur lege indargabetu izana Nafarroako banderari egindako iraina dela. Dena dela, Nafarroako gobernuak hausnarketa egin dezan espero du. Peio Urizar aukeratu dute EAko idazkari nagusi afiliatuen 52%ko babesarekin. EAko bi hildoen arteko akordio politikoaren ondoren Peio Urizarren eta Mayorga Ramirezen taldeak azken unerarte ahalegindu dira bi hautagaitzak batzeko adostasun batera heltzen, baina ez da posible izan eta bietan bat aukeratu behar izan dute konpromisarioek. Hala, alde txikiarekin bada ere, Urizar orain arteko idazkari nagusia berretsi dute botoen 52,4 bere genatuta. Konpromisarioen 152 boto lortu ditu. Mayorga Ramirezek 128 boto jaso ditu, 47,6ko sostengua. Bozketa amaitu osteko agerraldian jasotako sostengu eskertu du idazkari nagusiak eta iragarri datozen egunetan mahai gainean dauden beldurrak uxatze izango dela zuzendaritza talde berriaren helburua. Bozketa aurretik bi hildoek akordioa lortu dute txosten politikoaren gainean. Hitzarmena ontzat jo dute bai Urizarren hautagaitzat eta baita Ramirezek ere. Eurak izan dira zuzen ere adostasunaren berri ematen lehenak. Biltzarkideen 76ak babestu dute EH Bilduren baitan koalizio irekia osatzeko aukera. 20 bozkatu dute aurka eta txuri bozkatu dute gainontzekoek. EAko bi hildoek lortutako akordioak dio EH Bilduk ideologia desberdinak bildu behar dituela bere baitan, non ura osatzen duten alderdien eta banakoen
aniztasun eta dinamika ezberdinek tokia izango duten parte hartze eredu bakarren inposak eta saiestuz. Hori dela eta alderdien arteko koalizio ireki baten aldeko apustua egiten du EAK. Horretaz gain eta alderdien arteko koalizio batek zenbait erabaki hartzeko orduan oztopoak eragin ditzakela aurreikusita, testuak proposatzen du erabakiak urratsak hartzea helburu izango duten azpiegiturak sortzea. EH Bilduren izenean instituzioetara aurkezten diren hautagaiei dagokionez berriz, bozketa bidez aukeratzea proposatzen du EAK. Bestalde, egitasmoak ez du baztertzen alderdiak ez ezik, afiliaziorik gabeko banakoak ere koalizioko kide izatea. Altsasuko gazteen askatasuna eskatzeko eta bide batez elkartasuna adierazi asmoz gazte talde bat Soto del Real espetxera joan da bisitan. Altsasuko gaztetxeak, Ernaik eta ikasle abertzaleak Madrilgo Soto del Real espetxeraino eraman du preso aurkitzen diren gazteekiko elkartasuna. 100 lagun joan dira eta espetxe aurrean dantza herrikoiak elkarretaratzea eta espetxearen inguruan martxa errebindikatibo bat egin dute Jokin Adur eta Oianen askatasuna eskatuz. 6 hilabete daramate preso Altsasuko liskarrengatik atxilotutako gazteak eta bidegabekeria hau salatzeko eta gainontzeko auziperatuei euren elkartasun oso adierazteko Altsasuko gazteek Madrilgo espetxeraino bidaiatu dute asteburuan. Espainiako epaitegi gorenak aste honetan bertan hartutako erabakiak ere markatu egin du espetxe martxa hau. Izan ere, Auzitegi Nazionalak epaitu beharko du auzia Nafarroako auzitegiaren iritziaren kontra. Martxa honen antolatzaileen hitzetan erabakia krudela da. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. Ezkabako espetxetik ihes egindako 5 pertsonen gorpuzkinak aurkitu dituzte Urtasunen. Ezkabako presondegitik ihes egitea lortu zuten 5 pertsonaren gorpuzkiak aurkitu dituzte Urtasunen lurperatuta. 1988ko maiatzean egin zuten ihes eta handik gutxira harrapatu hil eta euren gorpuak lurperatu egin zituzten. Eugin aurkitu zituzten 3 pertsona eta beste 2 Irakin. Urtasunen egindako desobiratzea gobernuak abian duen eginkizunen artetik beste bada, memoria historikoaren legea betetzerako unean egindako pausu bat gehiago. Eta Bardeako tiro poligonoak geldiarazi dezatela eskatu dute beste behin. 30. martxa izan zen atzo Bardeako tiro poligonoaren aurka egindakoa. Gerrarako ariketa prestatzeari uzteko eta eremu naturalari dagokiora itzularazteko eskatu dute bertan. Bardeako tiro poligonoan izan da martxa, aipatu bezala 30. aldiz maniobra militarrak geldiarazteko eskatu zuten, 100 lagun atera ziren kaldera beste behin. Gerrarako entrenamenduekin amaitzeko eta gune naturalari dagokiona itzultzeko eskatzen ari direla nabarmendu dute antolatzaileek. Eta albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egun honek Lekarozen esaterako Nafarroako gobernuaren eraikin bat okupatu du Baztango gazte talde batek etxebizitza arazoari irtenbide emateko. Baztango gazte talde batek Lekarozko kampuseko hizkuntza murgiltze zentroa okupatu du etxebizitza arazoari irtenbide bat emateko helburuz. UPNren gobernuak 2012an hizkuntz murgiltze zentroa izateko ireki behar zuen eraikina da. Red Leaft enpresak kudeatu behar zuen, baina azkenean atzera egin zuen eta ondoren Baugan Systems enpresak Nafarroko gobernuarekin eraikina kudeatzeko akordioa sinatu zuen, baina gero hauek ere atzera egin zuten eta geroztik itxita egon da, eta salmentan 5,4 milioi euro eskatzera iritsi da gobernua, baina ez dute saldu, eta orain bertze erabilpen bat ematea erabaki du gazte talde honek. Gazteek Baztanen etxebizitza duina eskuratzeko duten arazoek eragin dute eremu hori hartu izana. Ohar batean salatu dute soldata prekarioek eta diru ahalmenak alde batetik, eta etxebizitzen errenta tasek bertzea aldetik ez dutela Baztango gazteriaren zati handi baten errealitatearekin bat egiten. Etxebizitza eskubidea aldarrikatzeaz gain, Nafarrek pairatzen duten prekarietatearen aintzinean horrelako azpiegitura duen eraikin bat hutsik egotea lotsagarria dela salatu nahi dute. Espazioa ezagutzeko asmoa duenak gerturatu daitekela ere azpimarratu dute. Azken finean eraikina Nafar guztiena dela gogoratu dute. Eta langabezia datuak ditugu izpidek gaurkoan, 1602 pertsona gutxiago daude langabezian. Positiboki baloratu ditu datuak gizarte gaietako presidente orde Miguel Laparrak, izan ere, azken 12 hilabetetako zenbakiei begira, 4.402 pertsona gutxiago daude langabezian, hau da, 10,7 egin du bera. Pasa berri den hilabeteko datuek ere tendentzia hori jarraitzen dute. Maiatzean,
1.602 pertsona gutxiago egon dira langabezian, hau da, 4,2 murriztu da zenbakia. Maiatza, 32.735 kontraturekin itxi da Nafarroan, aurreko hilabetetan baino, 5.884 kontratu gehiagorekin. Eta ez behar baten berri eman behar dizuegu orain txirrindulari bat hilda Lizarran kotxe batek harrapatuta. Lizarrako kiroldegiaren parean dagoen biribilgunean gertatu zen atzo ezbeharra 80 urteko gidari batek 55 urteko txirrindulari bat harrapatu zuen goizeko 11 laurden gutxi inguru zirenean. Larrialdi zerbitzuak berehala gerturatu ziren istripu izan zen tokira, baina ezin izan zuten deus egin hura suspertzeko. Gidariak negatibo eman zuen alkohol eta droga azterketetan eta zuhurtziagabekeria larriagatiko homizidoa leporatu diote. Eta Sanferminak ateioka ditugun honetan, zezenketen kontrako Iruña Antitaurina taldea aurkeztu dute, zezenketen inguruko eztabaida zabaldu asmoz. Iruña Antitaurina izen hori jarri diote zezenketen aurka jaio berri den taldeari jai ereduaren inguruan hausnartzea dute xede, zezenen kontrako sarraskeriakin bukatu eta odol erritualik gabeko Sanfermin batzuen alde egin nahi dute. Eztabaida irekia izatea nahi dute, ideien hartu emana egitea eta finean hiritarrek erabakitzea. Momentuan entzierroen gaia ez dute jorratuko. Eta astelehen honetako albisteekin bukatzeko Alberto Rosen Hidden Humanity erakusketa ikusgai dago Ziudadelan uztailaren batera arte, gero Sanferminak bukatu eta gero uztailaren 21-tik abuztuaren 13 ere ikusgai egonen da. Alberto Rosen Hidden Humanity argazki erakusketa Ziudadelako labean egonen da ikusgai. Bertan lehen planoak, erretratuak, aurpegiak, gorputzak eta konposizioak zuri beltzean egina, argien, itzalen eta iluntasunaren arteko jolas oso bereizgarrian. Ostiralean zabaldu zen jendearentzat eta 2 alditan izan da ikusteko aukera, uztailaren batera arte lehenbizikoa eta Sanferminetako etenaldiaren ondoren bigarrena, uztailaren 21-tik abuztuaren 13-ra. Kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko alorreko zuzendari Maitena Muruzabalek eta Alberto Ros argazkilariak erakusketaren xehetasunak aurkeztu dituzte. Erakusketak gizateria, gizakiaren fisikotasuna eta haren ezkutuko emozioak islatuko dizkie ikuslei. Aurpegi estaliak, adierazpen partzialak, aurpegirik gabeko erretratuak, aldutako edo ezkutatutako begiradak, keinuak, sentimenduak, irudi misteriotsuak, lausoak, kezkagarriak, irudimena piztu eta ikuslearen begiradaren araberako sentsazioak iradokitzen dizkigutenak. Hidden Humanityk pertsonek duten alde iluna islatzen du, ezkutatu nahi duten eta estanda sozialei aurka egiten dion hori. Alderdi hori gozatzen dute gizakien kontzientzia, berdingabeak baina aldi berean hain berdinak egiten dituena. Hain zuzen, gizakierentzat bere burua ez ezaguntzat hartzea eta gizartearen errealitatearekin leian kokatzea dakarren hori eta muturreko egoerak eragiten dituena. Ekainak 5 gaur, astelena goazen egunak utzizkigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Erregimenaren alde eta ikurren lege indargabetzaren aurkako manifestazioan 15.000 lagun inguru atera dira kalera. Gurea defenda dezagun lelopean manifestazioarekin bat egin dute UPNek, PPek, PSNek, Ciudadanosek eta Voxek. Peio Urizar aukeratu dute EAko idazkari nagusi afiliatuen 52%-ren babesarekin. Altsasuko gazteen askatasuna eskatzeko Soto del Real espetxera joan dira. Ezkabako espetxetik ihes egindako 5 pertsonen gorpuzkinak aurkitu dituzte Urtasunen. Bardeako tiro poligonoa galdiarazi dezatela eskatu dute. Lekarozen, Nafarroko gobernuaren eraikin bat okupatu dute etxe bizitza arazoari irtenbide emateko. Behera egin du beste behin langabeziak 1.602 lagun gutxiago daude. Txirrindulari bat hilda Lizarran kotxe batek harrapatuta. Zezenketen kontrako Iruña Antitaurina talde aurkeztu dute zezenketen inguruko eztabaida zabaldu asmoz. Alberto Rose Hidden Humanity erakusketa aurkeztu du. Ziudadelan egonen da ikusgai uztailaren batera arte eta Sanferminak eta gero uztailaren 21-tik abuztuaren 13-ra. Eta bertzerik ez gaurkoz, mila esker zuen arratagatik eta astelehen ona izan. Bien arte.
Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.